banure maiten dugu gure arteari, gure hizkuntzari. Zer nik artista bezala, lan egiten nuenean frantsesez edo euskaraz, artista berdina nintzen. Bakarrik euskara sortzerakoan, nire lanak balio zela hiru aldiz gutxiago. Hots, ez nintzela arras humanoa euskaraz egiten nintzenean. Hots, simino bat naizela oraindik. Punto, euskaraz hitz egiterakoan, naiz humanoa. Erdi humanoa naiz. Diruz, ekoizpenez, xarez, ekonomiaz kontatzen bali bada. Lugalde beretik lan eginez, eta artista bezala bezala, nik bietan lan egin dut, eta biak lan duetut. Badira, jase asko orterako. Baina lugalde honek eskaintzen duena bere hizkuntzari, aski esanguratsua da. Segunza hizkuntzatan egiten duzun, tximinoa zara edo aktore zara. Hor dago lehenbiziko puska, ez da? Ezin da hitzein prekariedadeaz edo ez dakizer besteaz hitzein gabe, ez? Paisaje, paisaia orokorraz. Eta kultura zari bagara, nik uste azken urtetan gauza batean oso-oso makur erori geha. Adibide bat jarrita, ez da? Gauza bada kultura, eta beste bada kultura adierazpideak, antzerkia, musika, ez dakizer, ez? Orduan, kultur orokor hortan ikaragarri beruntz goaz.